izan ere, uste dut urrengo taldekideak ere gitarrekin eta guzti datozela. Gatibu taldearen prest abestia kantatuko digute eta entxeguan egin genuen entxegu erokorrean ere guztiak txaloka jarri zituzten. Gaurko saio honetako parte hartzaile guztiak Olabide ikastolatik datoz eta txalo bero batekin hartuko ditugu hauek ere. Bueno, bueno, zen olako animoak! Dotore, dotore zeuek ere! Apaneskak! Oso ondo! Oh. Ze, pozik ez da? Torri, torri. Aizue, bai dantza, bai letra, bai tu jarri hobeto holan, guztiok ikusteko. Bueno, ze, orduan, gitarra museo bat egingo dugu edo zer? Eh? Zelako martza daukagun? Nola egin dituzue, a ber, tutorial bat, azaldu. Kartoia moztu? Eta, bai, jarrai. Eta pegatu. Eta gero margotu. Bai.
Eta gero like eman, ezta? Vale, oso ondo. Eta, a ver, zelako jo, oso profesionalak, eh? Eta zuek galdera bat. Nola lortu dezaket nik ere? Ez dakit, nola deitzen zaio horri? Hor daukazuena. Beste tutorial bat, a ber. Plantzekin egin. Eta uste duzu aukera dagoela honekin egiteko? Bueno, gitarrarekin moldatuko naiz. Bai, ez da, Aitor. Ba, guaz, orduan? Venga, guazen ba. Bueno, batxalo bero bat.